Venga, Galder. Bueno, baita. Zelako gorapenak, hasi nintzenean, ja, amaia, hau behar dut, diru behar dut, zertarako, da honi bidaia erosteko. Eta zelako roiak, eta orain, Ja, bai, eta eskerrak hortik urten zarela, ez, Galder, azkenean oso zule beltzan zinen sartun da, Galder. Impresionante, zelako hitzak, diskrepo. Konturatu zen nintzen, egia zela gaizorik zegoela. Orduan izan zen, eske Galderrez, zuk esaten ari zara hitz bat, denbora guztian bilera honetan, es discrepo con lo que me estáis diciendo, discrepo. Ez Galder, eske ezaugarri guztiak dituzu. Ezaugarri guztiak dituzu. Eta arazo bat duzu, eta onartu behar duzu. Nola bizi izan zenuen zuk, familiakin bilera hori? Gogorra izan zen, oso gogorra. Izan zen, leku guztietatik kaina jaso neban. Mostien egurra leku guztietatik, ez da normala zegoen jokatzea, ez da normala hau, ez da normala. Ziren izan hitz potolak edo hitz gogorrak, baina gogorra izan zen. Leku guztietatik etortzen zitzaizkian kolpeak. Ludopatan hitzako zen. Ni gogoratzen dut bilatu neban hitza hori izan zala. Claro. Ludopata. Claro. Amarre ezaugarri. Baina sartzen zara beste gaixotasun bat, eta gauza bera, zuteko zuztanak. Orduan, horreitik esatera, diskrepo. Ez da holan. Maider, bikotea izan da zure zutabetako bat, bestea arreba. Zertan lagundu izu? Da, arreba entero zanean, lehenoko hitzak izan ziren, behiratuot interneten, eta zu ludopata bazara, tal, baina gero beti egon da hor laguntza emoteko. Aurreko baten ikastolako batek ezagozten, lagun batek esan nau, Barakaldora joaten dala, ekintza lubizera, eta guzela landu aldiogu, da zer egiten dozuan, da esan hotzen, soy el puto jefe de la barraka. Esan hotzen ez brometan, sin más, nigean laguntza emoten dot. Eta ondo sentitzen zara Galder azkenean. Zelasei nagoen, Ondo sentitzen zara beste batzuei laguntzen. Nitzako da terapia, baina nik hartu duten psikologaren papera, hori polita da. Badator tipo bat, beramarekin amalur jota negarrez, eta goratzen dozu, orain 6 urte, amaitu hasi nintzenean ni terapia, joan nintzela bertara, amakurtuta. Ongi etorri, zer gertatzen ari da jokoarekin? Duela ez askor arte, dirua jokoan jartzea ia erabat debekatuta egotetik, orain bizigaren dirua pustuak egiteko aukera mugagabera. Inoizko publizitaterik handiena lagun, eta eredu beharko luketen pertsonaia publikoek, famosoek apoiatua ere. Ondorioak begibistan daude, jokoaren biktimak asko dira, gero eta gehiago. Ehunka, milaka lagun, zahar eta gazte, oso gazte ere. Tokatzen zaigu lehenengo eguna, sari potola bat tokatzen den lehenengo eguna, gaixotasunaren lehenengo eguna da. Diru gehien jokatu zenuen egunean, zenbat galdu zenuen? Nik arratzalde baten 1.000 euro galdu izan dodaz, baina sarratzalde baten 5 minututan. Es como una sensación de subidón. El primer moneda que echas es como una sensación de... Norainokoa izan da zure zorra? 25.000 eurokoa edo... Hay gente que se ha suicidado porque se ha arruinado con una máquina tragaperras. Honek egiten dagoena da irabaziak eta galera, eta beraino, ondoa jo arte. Eres la zorra, una mala persona, una viciosa. Cuando sí, un hombre es jugador, sí da pena.
Jendea egia da gero eta lehenago hasten dela apustuen munduan sartzen. Horrek eskatzen zaitu. Ikaragarri. Dirua galtzen dute, ondareak, osasuna, are bizitza bera. Tragaperrakin igual ibilten zara orduak eta gero apostukin 5 minututan egiten dozu besta, baina askoz okerrau. Venga, a ber, hartuko koefiziente bat, a ber, zehingo dauen Atletikek Manchesterren, sekulako behitu irabazi eskero, kristona, duen, 100 euro sartu eskero, irabaziak izango direz, la bomba. Baina arazoa ez da ze kantitatea jolasten duzun, ez? A ber, bai da arazo bat, baina arazoa da benetan zure burua, ez? Claro, baina eskeia horreiti, baina eska postukin hori da lortzen dozuna. Azkenean, kentzen dotzuen makina hortik, ni ikusi izan doa, jendea makina batera ohituta dagoela, eta makina hori kentzen dabe hortik, eta joaten dira bihatzera beste nonbaitera, eska postuak oso erakargarriak dire. Eska bizitzan beti egon dire, venga, trainera, venga, arraunean, eta zeinak irabazi dagoen kontza. Pilota bai, kompetitibitate. Izuntzak ez dagoelako inoiz irabazten, baina bestela, hor sartuko nean ni dirue irabazteko ondo. Bueno, balango osak izaten die eta oso erakargarria da. Galder, hau ez da ludopatiari aurpegia jartzen diozun lehenengo aldia? Ez, hau izango zen, 3. aldie. Agia batzutan eta ez dutela aurpegia emon, baina heldu zen momentu bat aurpegia emon barne bala laguntzeko beste jende batzuei, da 3. Hau azkena izango dela potoloena alde hortatik, bueno, ez pozik egoteko. Botako dugu atzera, Galder. Nola gogoratzen duzu zure haurtzaroa eta nera bezaroa? Oso lasaia, mutiko normal bat, arazorik emon ez dauena, lagunek asondo, ez duten ezin oso alkohola edan eta, esan, baitu, honek kontrolaten da, baitu, honek ez dau edaten, ez dau erretzen, modelikoa izan alzana. Eta gero baitu azkenien, modelo horrek non amaitu izan dauen. Telebistan aurrien, ludopatian inguruen hitz egiten. Galder eta Amaia, nebarrebak. Bilbokoak dira, ohartuko zineten seguruenik azentuagatik, Amaia Nafarroan bizi da Iruñean. Sekula ez du baina zalantzarik izan, nebarengana etortzeko Galderri ludopatiak gainezka egin izan dion bakoitzean. Amaia, nola definitzen duzuzuk Galder, zure anaia? Nola definitzen dudan? Galder da pertsona isil bat, ez du adierazten asko sentitzen duena, pertsona osona da, eta nik asko baloratzen dudana. Nola gogoratzen duzu Galderren haurtzaroa? Gogoratzen dut, oso berezia izan da Galder beti, Nik uste dut ni ere oso berezia izan naiz, baina oso desberdina. Galder izan da tipo rariko bat, esango nuke nik, ez dakit. Galder beti izan da oso ordenatua, bere gautza kontrolpean, bere lagunen oso laguna eta bereien talde txikia zuten, futbola oso markatua beti izan du, ona ikasketetan, txintxoa, ez du lanik eman etxean inoiz. Haurtzaro modelikoa zuen? Erabatekoa bestekin konparatu zai. Gurasoekin zuen erlazioa? Hotza esango nuke. Hotza. Zergatik hotza? Ze inoiz ez du adirazi ezer, ez da gertukoa. Galder ez da izan inoiz gerturatzekoa, ez, besteengana. Hor zegoen eta hor zegoen, eta bere bolan, eta inori lanik eman gabe, ez dakit. Zenuen inondik inora imaginatzen Galderrek ludopatiaren arazoa izan zezakenik? Inoiz etzen nion dirurik utzi behar izan? Bai, baina ez nuen hori pentsatuko. Eta lehenengo diru eskaera etorri zenean? Bidai baterako zen.
Eta nik ez dut pentsatuko nire Neba Galder gezurretan ibiliko da, nik inoiz ez nuke pentsatuko hori. Eta noiz hasi zinen zure kabuz apustuen munduan sartzen? Holan ja makinetan eta oin 9 urte edo 37 ditut, oin 30 bueltan, 29 bueltan, anaiak emosten premioa zeukan alako papeleta bat, da justo berak ezin zauelako kobrau, eta joan nintzen galdetzen, zelan doia hau makinana, eta kobraun eban hori, da azaldu ostien aputxu zelan joan. Da da niri beti guztan jat pelotiak egitea, igual turra aberzeinek irazten dauen, alako porra, pelotillak, eta lango gauzak. Da segiran hartunean, kinilantzeko azala, partiduetan hasiko naz apostaten, atletiken partiduak hasigeran, euskal taldeena, eta gero dana bihurtu zen, futbola, saskibaloia, tenis, voleibol, beisbol, edo zer gauza. Pentsatu duzu, zergatik erori zen jokoan Galder eta ez beste Neba? Izakera kontua da. Ez dakit zergatik erori den, Egia esan ez dakit zergatik erori den. Nik berak beti hasten du asaltzen hau, nire Neba gaizkak eman ziolako apostu bat kobratzeko, baina nik ez dut ikusten hori izan zela zekinelak egin ditu bizitza guztian. Bere bizitzan etapa batean egongo zen ez zela egonkorra edo erabat ez ziola betetzen momentu hori bizitzan, eta hori kobratzean esan da, hain erreza da irabaztea dirua, gainera Galderrek ezagutzen ditu futbolari guztiak, kontrolatzen du futbola, inor baino beto bere bizitza pasioa izan da, eta nire beste Neba gaizka dela igual txotxolitoagoa bera baino, Galderrek esan zuen, hermano el txotxolo lortzen du diritza, ne azkarragoa nahitzela, ikusiko dut, ez? Eta nik uste dut horrela izan zela, eta nahi gabe hori dela ere, nahi gabe. Baina... Eta gero ez dozu uste ere bizitzan Galder azkenean, ez? Erosotasun bat hartu dozula, hartu zendula, erosotasun bat, bizi oso, ez dakit, niretzako aspergarria adibidez, oso laua, oso... Ez dozuz ere hori pentsetan horra aurkitu zendula estimulo hori, nik benetan hori pentsatzen dut Galder. Ez, momentu izan zen hori, sin más, ikusten Nebalako errez izan zitekela, baina ez... Baina benetan tripan mugiarazten zizun zerbait. Osea, el morbillo hori aber tokatzen zaizu edo ez. Baina beti da ni gustatu izan jat kirola, batez ere futbola, eta kirola orokorra. Eta ikusten eban, behitu, dirua lortzen dozu, behitu zelako irabaziak izan alditu honetan, eta ikusten zu, errez izan daiteke. Saiatzen zara, azten zara, pan, eta gero ikusten dozu, hasi gira, oso ondo di joana, gero azkenean bihurtzen dana, kriston. Baina negozio bat da, azkenean hori argi dago, bestela esan existituko, ez? Orduan Susaren azkarrarekin hori ere... Baina horren ikusten dozu, momentu horretan sartuta zauzenean hor, egiten dozu blu, baina ez dozu ikusten. Sari hori kobratu, eta hurrengo egunetan zer gertatu zen? Ez, normaltasun osoz, esate oso ja ulertzen dudan ez edo baki mekanismoa joaten zara, igual asteburuko apostuak egiten. Karo, hasi geran ongi pentsatutako gauzak direzenez, eta saiatzen zaren ez hori egiten, más o menos, askotan edo irabazten dozu, edo asmatzen dozu. Gero ja dinamika horretan hasten zarenean, eta ja edozein modutan apostaten dozu, momentuen nahi dozulako irabazi, buru barik egiten dituzun gauzak, normalean, torten dan arazoa da, galtzen dozula. Beti izan galdu? Hasi geran guztiz kontrako, horretan sartzeko normalan irabaziak egon bar dire, eta gero galdu normalan amaieran izaten da. Honek egiten dagoena da, irabaziak, eta galera, eta beraino, ondoa jo arte. Tokatzen zaigun lehenengo eguna, sari potolo bat tokatzen den lehenengo eguna, gaixotasunaren lehenengo eguna da. Mundu horretan sartu baino lehen zure egunerokoa zaintzen? Ni irakaslenaz, ikastolara joaten nintzen normal, bikotean neukan bebai, asteburuko planak egiten genduzan,
futbolan ibilten nintzen lagunekin, gero be futbol entrenatzei esan nintzen, bizitza normal bat, neuk esango lan, arazo bat neukan izeo segaz, baizik eta bizitza normal bat, edozein gazte izan aldauen bizitza bat. Aurpegia bistan ari zaigu Galder beldurrik gabe, baina ez da ohikoena izaten ludopatiak jota direnen artean. Gaurko saiorako baditugu ohi bezala protagonista gehiago, gizon eta emakume, zahar eta gazte, baten bat joku patologikoan oso gazte hasirikoa, adin txikikoa zenean. Zer suposatzen du zuretzako kamaren aurrean, zure arazoa kontatzea? Anonimoki egiteak lasaitasuna ematen dit, baina espero dut erabilgarria izatea ni bezalako jende gehiagorentzako. Hombre, más que nada por vergüenza. Sí, yo siento mucha vergüenza y aparte de vergüenza hay gente que no sabe de mi adicción y yo prefiero que no se enteren. Inkonprentsio aldetik behar bada edo horregatik nahiago du elkarrizketa horrela egitea. Zu bezalako pertsona batek, batez ere zer sentitzen du bere arazoa kontatzean? Beldurra, lotxa, mesfidantza? Ez, kontatzen duzunean da olako liberazio bat. Porque sé que cuando alguien sabe de tu adicción, no eres pobre, eres la zorra, eres una mala persona, eres una viciosa. Cuando sí, un hombre es jugador, sí da pena. Pobre, es que fíjate la adicción que ha pillado. Es que es el vicio más malo. Es que pobre hombre. Pero la mujer no, la mujer tiene que ser siempre la superwoman. La mujer tiene que ser intachable, la mujer no se puede gastar un mal dinero mal gastado, la mujer tiene que ser la mejor madre, la mejor trabajadora, la mejor escuchanta, la mejor psicóloga, la mejor hija, la mejor madre. O sea, es que en todo tenemos que ser las mejores. Y encima siempre tenemos que ir bien arregladas y siempre gustar a todo el mundo. No puedes gustar a todo el mundo en esta vida. Ni puedes ser superwoman, somos seres humanos. Eta nola iritsi ziren lehenengo arazoak? Galdera ona. Escuchas, esta es una mala persona, hombre. Esta es una viciosa, una zorra, una puta, te pueden llamar de cualquier cosa, cualquier cosa. A ellos les da igual que tú puedas ser una persona enferma. Una cosa es la adicción y otra cosa es el vicio. La persona que es tolerante con todo el mundo igual piensa que es una adicción, pero es que hay muchísima gente que no es tolerante con todo esto. Y sobre todo el sexo femenino. Ya te digo que para el hombre, un alcohólico, pobre hombre, por algo beberá. Una mujer, ¡oh, qué puta y qué zorra, qué mala! Esta es una borracha. Pues lo mismo. Esta es una viciosa. Esta se gasta los dineros de todo el mundo. Esta es una mala madre, esta es una puta. O sea, vas a escuchar eso. Y esa, mira la puta drogadicta esa, mira cómo está ahí tirada. Anda y que lo jodan, venga, un pobre, pobre. Esa madre, cómo tiene que sufrir por ese hijo. Elkarrizketatu ditugunen artean, zu bereziki gaztea zara. 20 gutxi urte. Gero eta gazteagoak dira... Ikusten da, gazteak gero eta gehiago engantzatzen direla. Gehien bat, oain erreztasun handi gehiago ematen dira internetetik jokatzen hasteko, eta gaur egungo gazteak internetarekin jaio dira, eta orduan Diru gehien jokatu zenuen egunean, zenbat galdu zenuen? Nik arratzalde baten 1.000 euro galdu izan dodaz, baina sarratzalde baten 5 minututan. Pum. Soldatardia 5 minututan galdu izan dut. Zelan berreskuratzen dozu, saiatzen zara, errezena lortu beharran zaiena lortzera. Printzipioz kuota altua, zentzu direz kuota altuak, printzipioz emaitzarik ez probablenak direzenak, zaienak dirue berreskuratzeko eta horrela irabazteko. Segertatzen da,
emaitza errezak emoten direzala, eta orduan zeu galtzen duzu. Zenbat irabazi zenuen lehen aldi hartan? Ba, 2 eurorekin 100 euro edola. Eta gero hartzen zea, ba, diru gehiago sartzen badet, gehiago irabaziko dut. Eta horrela. Nondik ateratzen zenuen dirua jokatzeko? Amak ematen zidan paga. Eta zorra norainokoa egin zen? Ba, desiente egin zen. Zakit, ba, 3.000, 4.000 euro izan ziren. Amak kentzen lagundu zidan. Zorroiek izateak askotan jokatzen jarraitzera behartzen die. Zen, oendikan buruan uste duten ikusten nuen bezala jokoak denala konpondu dezakela. Eta zorra nola kitatuko ez? 5 eurorekin 10 lortuko ditut jokatzen, 10rekin 100, eta 100ekin 1000 eta zorra kenduko ez. Me di cuenta de esta adicción porque se me acumularon unas deudas increíbles. No podía pagar mi vivienda, entonces tuve que hacer una carencia del piso. Yo tenía el piso metido a juicio, gané el primer juicio, perdí el segundo y ya pues no quise ir a más porque me iba a costar dinero que no tenía. Y mi pareja pues se enteró y también me puso un ultimátum. Norainokoa izan da zure zorra? Bueno, bateratzen balin badugu dena, izaten alda 25.000 eurokoa edo, bai, gutxi gora bera. Zein zen zure sentsazioa horren moduko arratsalde batean? Oso txarra, urteten zinen handik esaten jo, benetan galder tontoa zarela. Benetan zela nien aldozu hau. Baina berdin zitzaidan zeurrengo egunan gauza bera egin aldean. Es como una sensación de subidón. El primer moneda que echas es como una sensación de a ver si me toca el premio, a ver si... En ese momento, y te olvidas de que tienes problemas físicos, de que tienes problemas psicológicos, de que tienes problemas de familia, de que tienes problemas de dinero. En ese momento se te va todo, sin darte cuenta de que realmente el problema es ese, echar esa moneda en la máquina. Hor sortzen den adrenalina puntua, droga baten modukoa da? Bai, dudi gabe. Bai, eta, bueno, gainera hemen Euskal Herrian beti izan dugu tradizioa ez, apostuen aldetik, edo plazan, edo fronto honetan, eta... Eta zuk ez dozu uste azkenean galder estimulo bat bilatzen duzula horrekin? Osea, que te pone, ez dakit nola ezan, ez? Ez, baina... Osea, urduritasun horiek aber zer gertatuko denez, azkenean engantxe hori, ez? Ez, baina beti da nire guzta hoiat sartzea, osea, bizitzea. Jo, nire gadiez turra, nire goratzea turra ikusten, eta ber, no quiero azten da, jo, esan, buah, venga. O sea, es algo que tú no te das cuenta. Tú sabes que está mal, pero es algo muy superior a ti. Es casi inexplicable el subidón de adrenalina, es casi inexplicable. Yo siempre que veía a gente decía, jo, qué pobres, fíjate caer en esto y tal, al drogadicto, al no sé qué, qué pobres, qué pobres. Pero nunca pensabas que te podía tocar en tus propias carnes. Claro, hasta que caes en algo y dices, Dios mío de mi vida, ahora puedo entender por qué nunca han dejado la droga, por qué nunca han dejado el alcohol, porque qué duro es muy duro. Eso es lo más duro que yo estoy pasando en mi vida. Osea, segaitik, momentu horretan buruen jokoa dekozula, osea, gauza normalak gaztela joaten nintzen, klaseak emoten ebazan, nire bikotarekin egoten nintzen, saiatzen nintzen bizitza normal bat egiten, baina egia da buruan gehienetan jokoa neukala. Igual ibas, hacías algo de compra, algo, porque llegamos a quedarnos hasta sin comer. Gabaz esnatu izan daz, goizeko lauretan partidu bat ikusten. Claro, bikotea esnatzen zen, emaztea esnatzen zen, eta zeiten dozu hemen, behitu, joan asko komunera, eta eskoen ezin dolorik hartu. Ez dirudi oso bizimodu lasaia? Ez, momentu horretan, ez. Oso urduria... Urduritasunez beteta, baina hala ere,
zerbait emango zizun, zure gorputzak hori eskatzen zuelako. Adrenalina, kristona. Y cuanto más dinero vas echando, más te sube. Azkarra naiz, pertsona azkarra naiz. Gauza askotarako hain azkarra eta beste batzutarako. Pero yo controlo. Yo me he traído solo 20 euros. Hasta que un día vas a casa y coges el dinero que tienes para comer y luego ya vas a otro banco y sacas otra tarjeta y te haces otra cartilla. Y luego vas a otro banco y otra tarjeta de crédito. Y así suma y sigue. Y si no la del Eroski, y si no la del Carrefour, y tienes unas deudas. Kredituak eskatu behar izan dituzu, jokatzeko? Bai, eta gainera erreski egiten da, gaurko gunean azkenean denei bat, eta, bueno, segidan lortzen alduzu dirua. Gero, egun eskatzen bali mozu azkenean 200 ordaindu da duzu. Juego. Gezur asko kontatu behar izan dituzu? Haunitz. Gainera hortan maisuak izan gara denok. Baina, estresantea da. Oso. Lapurtzera iritsi zinen? Bai. Bikoteari ze gezur kontatzen zen izkio? Asko. Bikotekidea zari zara. Bai. Bera ezagutu zuen bigarren aldia erori nintzenean, eta ja hirugarrena duela urte bat, ja sobera izan zen beretako, eta azkenean bakoitza bere aldetik. Interneteko virus bat, nonok hartu oskula geure txartela igual zozer pagetan eta diruak endu oskue, edozen aitzaki hona zan da. Eta bera, kasu horretan, konfiantza handia zeukan esnean, orduen dana sinistu eban. Gezurraren atzetik, ezkenean ezakizu ze gezur kontatu diozun nori. Zenbat kreditu eskatu behar izan zenituen? 4 eskatu behar izan ebazan, 4 kreditu. Eta 5. esan eskatu, ez hostila komon. Kontatuko diguzu nola egin zuen estanda zure kasuan? Nola izan zen? Nola gogoratzen duzu? Nola enteratu ziren? Nola topatu zuen pastela? Joan zan amakin, erosketa batzuk egitera, eta ordaintzera gorduen txartela pasau, eta esabatzen ez zeukala fondorik, ez zeukala dirurik txartela orduen egin zauena zan, amak ordaindu zizkion erosketa horiek, eta joan zan bankura. Eta, klaro, hangoak esautzen, hemen arazo bat, hau ez da horrela. Da, ezerra saldo baino lehen deitu osten, Galder, bankuan nago. Bankuan. Eta zeo zer esan bar doztezu, momentu horretan ja banekien, horretan ja ez neukala zer eginik, da esatzen bai, arazo bat dago, baina hori ez da momentua kontatzeko, gabean kontako txut. Eta egon nintzen arratzeldozoa etxean sartuta. Pentsa honean hau izango da, azken aldi ikusiko dutena. Benetan buruan neukalako, utzi behar ninduela, eta, arazo negaz, basoaz etxetik normalena izan zitekeen momentu horretan bebai. Gero itzen genduen, da zauzten, ni lagunduko zaitu dut, edozen gaizotasun izango bazen nun beho duen, ni behor nau laguntzeko. Urrengoko aste buruen ingen duen bilera familiar bat, emostien egurra, benetan
merezi nibalako, mostien egurra, eta orduan berak esauzten hemendik atarateko terapia bat lortu behar dugu. Berak topa osun leku bat, Barakaldon, Ekintza Lubizen, joan ginen egun baten, da bertan hasi nintzen terapia. Eta paraleloki bebai, Osakidetza arlotik, psikiatra bat bebai topa gendun, eta honintzen urte eta erdi psikiatrarenean bebai. Joan zinen, isketaldi horretara pentsatuz etxetik botako nau, baina ezen hori gertatu. Ezen hori gertatu batez ere amagin arrebari esker. Bere Maiderre lehengoen presiño hori izan zen. Arazo hau, etxetik kanpo. Nik ez dut nahi. Eta bera amarekin izketaldian egon da gero izan zen ez. Demagun ludopatia edo ludopata bat izan beharren binbizia dekola. Edo istripua dekola eta gurpildun aholkien geratz. Zeu esara egongo laguntzen. Zeu ez dotzezun lagunduko gaixotasun bat baldimeko zeu esara horre egongo. Eta horretik ez ninduen bidali etxetik. Zek gau hartan, bazagoen prest zu etxetik bidaltzeko? Arratsalde horretan lehengo momentuen bai. Lehengo buruan zeukan lehenko hauza da, bai. Gero ja denborak eta hotzean pentsatuta esan ez nik lagunduko hotzut, baina hasikeran pauta honek betetzen bauzuz. Terapia baten hasten bazara, gezurrak ja amaituten badire, diruen kontrola nik ero baten badot, osea, bera jarritako, eta orduan txenik esan hotzen hemen, esaten dozun guztiari baietz. Eta ondorengo egunak nolakoak izan ziren zuretzako? Gogorrak, ze bikotean Maider Osaserregoan nirekin, eta gogorrak, nigoratze dut pasan ebala asteak sofan loiten. Merezita, beste logela bat geneukan, beste oe batekin, baina Maideren hitzak izan zinez, momentu horretan, eske merezi dozu sofan egotea. Bikotekidearengan sortzen den konfidantza eza, hori betirako gelditzen da? Berreskuratzeko denbora asko pasa behar da, eta ja ez da inoiz bizitza osoan eguneko unean konfidantza berdina izango. Esan duzu zure diru irteera guztiak kontrolatzen zituztela, nola? Orduan txegin genduna izan zen txartelak apurtu, kartillak berari emon, bankura joan ginen eta esan gendun honek ezin dau dirua atara. Nik nomina eta bankura joaten zan zuzenean, ez nukan nolan beste diru iturririk, orduen diru elortzeko izan zen Maiderrek emotostena, eguneko. 3 euro emotostezan, eta 3 eurokin egoten nintzen. Apustu etxe bat ikusten duzunean egun, zer pasatzen da zure burutik? Aurretik pasaten az, lasai. Egi da, nonos fijaten az, ea ezagunen bat ikusten maot, edo terapian, Barakaldon, Ekintza Lubizen dauen honor ikusten maot. Baina bestela, lasaitasun osoz, segida ez bakarrik bulegoiek dauz. Osa, edozein tabernatan sartzen zara, alako makina bat ikusten dozu, tabernak gehienetan dauz. Taberna baten, hasi ginen, ez ziguten karnetik eskatzen. Ja, kasi 18 urte genitune, baina ez ziguten eskatzen eta inori ez ziguten eskatzen. Reta bulegoan normalean esaten dabe, ikastaro bat egiten dabela antzemateko arazoak izan ala esan pertsonenga. Baina beitu, niri lagundu beharran, ze nabaria esanik arazo handia neukala, erantzuna izan zen, beitu, badakizu reta internete bidez zabalduko dela, badakizu beitu, honek dire nik egindako apostu esatu jo, lagundu beharran, laguntzen edo nire iritzia jakin nahian horren inguruan, guztiz, ez dozu uste arazo bateko zula, ez dozu uste topau behar dozula, ez lagundu bakizu, internetetik egiten bauzu esara etorri berrona, da. Horretik, askotan esaten da benien laguntzea moteko prest dauzela, nire kasuan guztiz kontrako izan zen. Gainera, jarraitzeko jokatzen.
Ez, lehenengo interesa, benetan gu daukagun produktuak ez eukitea inolako impactorik gizartean gu geu gara. Perfil humanista bat daukagulako, baina norbaitek ez badu sinisten perfil humanista hortan, sinisteko perfil ekonomista baten. Gu nahi duguna da, gure jarduera ekonomikoak alik eta impacto txikina izaten, zateko horrek gure kontra egiten du. Edo zer familia, edo zer pertsona, holako arazo bat biziduna, sortzen duna da, begira da eta susmotxarra, geure sektorek ordan gu noski nahi duguna da jente asko hurbiltzea geure produktuarekin, baina jente horrek ez dukitzea niolako arazorik berarekin. Eta 18 urte bete eta berehala, bai, ja reta eta kirolbet lokaletan. Prebalentzia datuak esaten dute jokuarekin, ez bakarrik kirola apustuarekin baizik eta jokuarekin, estatu espainolean prebalentzia ludopatiaren prebalentzia 0,3 dela. Horrek esan nahi du, gizartearen 89% baino gehiago daukagula erlazio sano bat jokuarekin. Azken urteotan, beraien txartel propioekin, reta eta txartelaiekin jokatzeko aukera, ara jun, dirua txartelan sartu, etxera jun, eta etxeko sofatikan, gurasoekin pelikula bat ikusten, eta nik pelikularik kasuik ez. Mobilakin azkenean dirua jokatzen. Bai. Horrek diskrezio aldetik asko laguntzen du. Bai, asko. Y juego no son solamente el bingo, las máquinas tragaperras, no. El juego hay en Internet, que es accesible a todas las edades. Un crío puede empezar desde muy joven y cuando se quiere dar cuenta tiene su vida arruinada para el resto de su vida. Para el resto de su vida. Y puede ser que arruine hasta la vida de sus padres. ¿Es que no somos conscientes de eso? Todo el mundo tiene que ser consciente de eso. Gaur egun etxetik ezin duzu jolastu adin txikikoa baldin bazara, noski DNI bat, tarjeta kredito bat edo oztu ez bazu egiten, guk hori identifikatu egiten dugu, baina pertsona hori gizurretan ari bada momentu oro, guk hori ezin du ekiditu. Aitak batzutan nabaritu eten zuen, zeizia telefonakin, etzea ezer idazten ari. Irakurtzen, baina txegituan nabaritu zuen. Ze maitza ari zea behitzen, eta ez dakiz zer, nago ezertan. Nire gelara jun, aitarekin ez elkartzeko, pare bat egun. Guk Euskal Herrian daukagun lokal propioetan, sekulaz dagun kasurik adin txikiko bat aurkitu dena. Gero hor badauz, beste kanal batzuk, bai saloiak eta bai hostalaritza, eta hor egiten dugu informatu, kontzientziatu bai tabernariak, bai saloiran dagoen jentea, jakiteko zer nolako produktua ari garan saltzen, eta gero daukaguna bai da komite bat, gure etxe barruan, eta hor susmo bat daukagunean adin txikikoak ibili dezaketela gure makinan inguruan, kasu batzutan, inkluso makinak kendu egin dugu taberna horretatik. Zuri gertatutakoa gertatuta, ikusten dituzunean iragarkiak, Neymar, Cristiano, eta bueno... Jose Coronado. Famatuen iragarkiak ikusten dituzunean, jokoaren iragarkiak egiten? Zer pentsatzen duzu? Ez dutela beharrik. Milioi bat gehiago irabazteko, urtean 20 milioi kobratuta, ze behar dago, gazteak engantzatzeko. Beraiek ez dira, nik uste ez dira gure mundu berdinean bizi. Ez direla kalera ateratzen eta mutxikoak nola dabiltzan ikusten. Orduan, ikusiko balute, sortzen duten mina eta sortzen duten dena. Espero dut, daien buruan, buelta pare bat ematea, enuke hau egin behar. Eta egia esan, Jose Coronadoren kasuan, bai harritu ninduela. Jorge Javier Vázquez, o sale el Ronaldo, te entra, no sé lo que me entra, no me entran ganas de jugar, me entra un rechazo hacia ellos. Digo, ¿pero qué cojones hace este tío ahí anunciando esto del bingo? Aktore veterano batek zer behar dauka. Oain, bere karreraren amaieran, ez dakitze 60 piko urte izango dituen, holako anuntzioak egiteko. Bombardeatzen gaituzte leku guztietatik. Y por favor, que quiten a esa gente. Lo mismo que quitaron el tabaco y el alcohol de la televisión, que quiten el juego.
Cristiano Ronaldo, Usain Bolt, Nadal, horre denak poker estartzen agertu dira. Horre dira pokerreko partidak. Cristiano Ronaldo kirol beten. Ez, azkenean, guk egiten dugu. Guk egiten duguna da, hainbat eta hainbat enpresa mogan, kirolak ematen duen oihartzuna erabili, bai laguntzeko kirol herriri. Eta hor, patrozinio politikak sartzen dira, bai guk egiten dugu mogan, o beste enpresa batzuk egiten dugu mogan, ez? Klubakin harremanetan. Guk harremana klubakin daukagu, ez daukagu jokalarikin. Atletikek kirol jokoa, Realak reta, besteak kirol jokoa, ez dut ulertzen, horren aurran, Real Madrid, B365 edo, ez dut ulertzen, ez diregon kanpainak printzipioz alkoholaren kontra, tabakoaren kontra, eta jokoaren kontra ez. Guna diguna da debate sakon bat egotia. Guk sekula ez digu horreri uko egingo, baina sensazionismoan jauzi barik eta benetan eukitza datuak, bai prevalentzia datuak eta beste hainbat datu eta ikusitza zer buruz ari gana hitz egiten. Da produktu bat gehiago asko daude mogan gizartean, barreta batekin o kontuz ibili behar garela. Hori izango dute, interesatzen zaiela eta oso kontrol zorrotza dago, baina ni adin txikiko izan da nintzen, ni bezala beste bat, eta hori horrela da, osea, kontrako esan dezakete. Nik ere gezur asko esan ditut, baina egia beste bat da. Ez bada ointxe zeu zer egiten, etorkizuna gogorra izango da. Segaitik ikusi izan dugu ekintza Luisen behintzat gero eta jende gehiago etorten dela, hemendik urte batzutara, benetan gore ingo dauela, eta batez ere gazteak. Hori nahi badugu gure gazte gehienak horretan ibiltzea, ez degun egin ez ebez. Baina gero berandu izango da. Orain ez badago egiten, berandu izango da. Elkartean, jokalari bakoitzak asumitzen du, onartzen du, ezin duela bere kabuz bulkadarekin modu normalean bizi, eta asteroko bilera batzuk egiten dira, nolabait bulkada hori norbere buruan nola gobernatu jakiteko. Bulkadari eusteaz ari da Karmele, ludopatak jokatzera bultzatzen dituen indarraz. Hernaniko jokalari anonimoen taldeko psikologoa da, duela 22 urte hasi ziren bilerak antolatzen. 24 ordutan planteatzen diot nire buruari, ez dudala jokatuko edo zein dela jokatzeko prozedura. Nola joan dira zuen azken 24 orduak edo azken astea esaterako, adibidez, bai? Ni guan dela 21 urte utzi nun jokua, ni plan de las 24 horas esate duguna, metzako izan dua dena, 21 urte hemen egonta, aste artero, tortzen naiz terapiara. Nolabait gogoratzeko zure buruari? Bai, gogoratzeko ze naizen, ludopata bat. Eta naiz urtia pasa, zelikiuk izango, ludopata bat. Oso ondo. Eta besteok, ze komentatzen dezue? Bueno, nik nabil hemen, ondala 11 urte etorren zen, eta hau bezala, 11 urte ondo, talde honetan, gustora duten naiz, eta, bueno, dauku rekaidak hor dau, nik ez teteuki, baina hala ere, gustora etortzen naiz, eta nik badakit hau betirako dela, eta bakiu zein berdeun. Erreza da, baino batzutan ahaztu iten zaigu, ondo zaude, igual ondo zaude, eta gero esaten, konfiatu egiten. Konfiatu gehiagi eta esaten badezu zendatutan hau, eta zergatik etortzen nahi, eta hori danak burutik enduin bardi, Oso ondo. Eta zure 24 orduak, nola dijoaz? Oso ondo, nahi 18 urte dara bat, rekaideik gabe. Erreza izan zian, guztia, etortzen naiz, guztora aste hartzean, nahi txasiestan egon jaiki eta guztora etortzen naiz.
beste launa esan du nahi baltortzen da, 14 urtekin da rekaidakin joda. Ematen dira morro bat niri, kristona. Sentitzen dut, baina bera bezala. Dana da, deberia ondo ezaitzeatik. Hemen usten badu terapia etortzen, gehienak erori itzen dira, atza berriz. Berrerortzeak nik esango nuke prozesuaren parte direla. Esaten digutelako edo markatzen digutelako nola doan prozesua, eta geratzen bagara berrerortzeak akatz bat bezala, segaizki, frustrazioa bezala, orduan geratuko gara hor eta ez dugu aurrera egingo. Ze aportatzen dizue zuei taldera etortzeak? Ze aspaldian, bakean zaudete? Dena. Netzako hau izan dua, bigarren familia. Berdinetik berdinera zaudetela, ez da? Hau da, ez dago nagusirik, eta norbait berria etortzen denean, zenbaitetan agian bere burua engainatzen ari denean ere, zuek badakizue zertaz ari den. Gure taldean entzuten da, hasieran jendea behartuta datorrela, baina nik argi nuen laguntza behar nuela. Eta beti berria etortzen ez, venga, konsegituko zuta, batzuk ez dira gehiago asaltzen, baina, hoi da bakotxan historia, baina gehiago tortzea a cubrir el expediente. Pues solamente recuerdo la cara agradable de Ana, muy agradable, la sonrisa, tú tranquila, no pasa nada, te vamos a ayudar. Y para mí eso fue lo mejor que me ha podido pasar. Zertan aldatu du ludopata elkarteak zure bizitza? Lehenengo gauza konpromiso bat hartzea izan da. Astero etortzea, guk ludopatakarenok ez daukagu konpromisorik. Jokua jartzen dugu zerren aurrean, eta edozein hitzaldi edo zita kantzelatzen dugu, bertan bera utzi jokoagatik. Nolabait dirudi jokatzen zenuen bitartean sama zure gainean zegoela, baina behin zure bikoteak dena deskubritzen duenean, bere gainera pasatzen dela. Hori da. Bai, beti esan dugu eta terapian hasten garenan, Barakaldon beti esaten dugu, zuek, klaro, hemen lasai asko zauzie, etorten zariona, motxilak entzeo zue, eta familiarrari pasatotze zue, sama guztie. Orduen zuea lasai asko egoten zarie, deskantzau, lo, jan, baina familiarra deki kriston txolopotea, zorra, gezurrak, ez da bedaz kantzaten, maider egon zan lehengo honetan kriston antzitateakin pilulak hartzen. Karo, kriston bombazo izan zalako erantzako. Papatean bere bikotea, kriston gezur bat bizi izan zuelako. Kriston gezurra ezagotzulako. Orduen berantzako izan zen, onda mendie. Eta denbora asko pasa bizan eban, Oso txarto gonzan, oso txarto. Zu oraindik ere ludopata zara? Betirako izango naz, betirako, bizitza osorako. Baina ni badaki zer egin behar dudan, berriro ez jausteko, eta laguntza barba zu hor izango nauzu beti. You smile and think how much you changed. All the money in the world couldn't buy back those days. You pull back your curtains and the sun burns into your eyes. You watch a plane flying across a clear blue sky. This is a day your life will surely change. Beitu nire gertatu zitzaidan terapian hasi, eta bi monitoren euskan, justo, bat hil egin zan. Gure terapia maitu eta aurrengoko astean hil egin zan, da benetan horrek unkitu ninduen. Zirudielako hori zala, justo bere bizitzako azken zatie.
honek lagundu, eta nila bizitzan, ja emondot emon barrekoak. Eta benetan, hori beti buruan izango dut. Hold your life together like glue. Etxean ez ezik, zure lanean ere badakite zure arazoa zein izan zen. Bai, eta lehengo hitzak izan ziren, jo, zelako sorpresa izan dozu, ez genekien ez ebez, jo, nahi dozu plazaratzea, baina geroztik danak zoriondu nabe, emondako pauso haitik, eta eraberean beste batzuk lagundu izanagatik. Hori da azkenian lankidonak izatea. Ez ara izan beldur, lanean ere, konfidantza eza pistea? Lankiden ganez, eta beldurra batez ere gurasoiengan, talde horretako gurasoiengan. Ea, jode, nire umeak ezitzen dagoen irakaslea ludopata bata. Jode, eta zigeran benetan, beldurra emote osten horretik. Zelan hartuko da egunen baten enteraten badire. Jo, babetu, enterau dire. Eta nire sorpresarako, pentsetan nebana, baino, askoz politagoa izan da, zoriondu nabe, oso nazara galder, eskertzen dut, halako pertsonat nire umeen irakasle izatea benetan, jo, gustu handie da. Segaitik, gauza okerren aurrean zu badakizu aurre egiten, badakizu zerrin bardozun, jausten basara, badakizu altzaten, beste batek igualez, eta etorkizunean, entzuten da benien, ja, ulertzen da benien zer da ludopatia, seguruna gurasok esango txila baitu. Txikitan izandako pertsona bat, horribil izan zen, eta azkena esatuz, joe, baditu. Honek potroak izan bazituen hortu atarateko neu potroak izan bardoaz, ez jausteko. Konfiantza hori jarraitzen dugu mantentzen, baino... Bai, baina, bueno, ja ez da berdin. Hau ez da errepikatu behar, brother? Ja ez da. Ai, tontorna. Bueno, pues... Ai.